Urriaren 18an hasiko da berriro ere Bermeoko irakurleen txokoa eta aurten ere Arrate Egaña idazlea izango da dinamizatzailea. Irakurleen txokoa hileko 3. ostegunean izango da Bermeoko udal liburutegian, 6:30tik 8:00etara. Urtero 15-20 laguneko taldea osatzen dute eta jada 60 liburu aztertu dituzte euren ibilbide oparoan. Gainera, topaketak ere egin dituzte idazleekin, maiatzean Katxalin Miner idazlearekin adibidez. Urriaren 18ko saioan, Iñaki Irazizabalen Odolaren deia aztertuko dute. Bueno, irakurleen txokoe hemen egiten da, liburutegi zen, udal liburutegi zen, eta hilean behin interesa dekoien pertsonak biltzen diramen txoko honetan, eta euskaraz idatzitako libururen baten ganien berba egiten dute. Horretarako dinamizatzaile dago taldien hori eruteko eta bakoitzak beran iritzi ze emoten da. Hilero batungo da, urritzik hasitze txoko hau, arratsaldeko 6:00 8:00 hemen udal liburutegi zen, eta horregaitzik urri zen 18 zen, egingo da lehengoko liburuaren irakurketa. Esango neuke, danetariko literatura irakurri dugule, irakurleen txokoan. 61 liburu edo, izan dira ontxarte irakurri duguzenak, eta batzuk izan dira, askotarikoak esango neuke. Bai idazleen aldetik, baitebe idazleen jatorriaren aldetik, eta baitebe generoaren aldetik, eta batzuk dira euskeraz sortuak eta beste batzuk dira itzulpenak. Orduan, ez da bakarrik euskal literatura ezagutzeko aukera daukaula, espadase munduko literatura unibertsala eta idazle oso interesgarriak ezagutu doguz irakurleen txokoan. Legindu iten gara bebai, oiz ez da, euskarara itzulita dagoena edo euskara sortua dagoen literaturaren inguruan aritzen. Eta aurten esperuti asko talde bezalakoa izatea, nik uste du jende bertsua dela, ez da, jende bera dela. Eta, ikusi nuelako oso maila ona dutela irakurle horiek, eta gainera gauzak komentatzeko edo harrak egiteko edo galderak egiteko eta oso jende aktiboa dela, eta benetan nik uste dut oso ondo pasatzen dugula, nik behintzat oso ondo pasatzen dut bertan, ez da. Eta Maitek esan duen bezala, genero askotariko liburuak saiatuko gea hautatzen, batzuk bertan idatzitakoak, euskaldunak idatzitakoak, beste batzuk itzuliak be, eta hemen oso itzultzaile onak ditugulako ere bai, eta nik uste dut horri ere beta eman barzaile erakusteko ez da beraien lanak, eta batzuk behintzat oso interesgarriak dira. Eta tartean, ni behintzat saiatzen sartzen klasikoren bat. Agian, euskaldunen artean nik uste dut, igual, Seizar Vitoria, irakurri dugu ere bai Arantxorreta Bizkaia gure klasikoen artean, eta klasiko unibertsalak ere baten bat, sartuko dugu agian Kafka o alako zerbait, zen ikuste dut maila dagoela hori eta gehiago ere irakurtzeko eta komentatzeko.